oztopo, denbora eta distantzia. Eta errespetun ziantzia, aurre iritzi ez erantzia, edo zaitez gurekin, erdonora. Arindu ditzagun bihotzeko penak, la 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 lagunak, maita ditzagun harimak gardenak, la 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 laguna da da. Txikia, naizela, txikiegiagian, nik badakit zein den nire urria. Eta zer, ez da naiz, ni zu bezain ondia, altuera, berdinean, ditugu begia. Hementxe, naukazu, berriro zure aurrean, berriro ere, borrokan lehena. Kolpeak, jasaten, iesekin beharrean, aurretik eta zetik, etortzen direnean. Baina ez naiz jauziko, mila aldiz erorita ere, beldurra ez gauzatzen, beldurra sentitzen. Eta ez naiz galduko, mila aldiz aurkituta ere, zure begiradak ez bainau izuten, nire zauria sendatuko dute, biharko zure alkoe. Zaila zait, benetan, zergatik asmatzea, dena bertan, utzi eta aldegitea. Onena, litzateke, orain momentu honetan, baina ez duzu lortuko lekutik kentzea. Eta ez naiz jauziko, mila aldiz erorita ere, beldurra ez gauzatzen, beldurra sentitzen. Baina ez naiz galduko, mila aldiz aurkituta ere, zure begiradak ez bainau izuten, nire zauria sendatuko dute, biharko zure alkoe. Nire zauria sendatuko dute, biharko zure alkoe. Aurrera eta atzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean. Puntu bati begira, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. hasten dira euren bilagoa zenean. Haus
ausardiaren egoak astindu zegan, haizeak lastaltzen nau orain, aldetara begira sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kolore berriak irekiko ditugu batera ateak, margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuin ederrenak, irekiko ditugu batera ateak, oihartzunak ekarri ditzala erantzunak, ta aukera berriak. etorri 2023-24 ikasturteko lehen irratsaiora. Ilusio handiz, gaur hasi eta ostiralero, gure herriko eta eskolako kontuen berri ematen jarraitzeko asmotan gabiltzala esan nahi dizuegu. Irailaren 22, goizeko 10:08 minutu dira, eta gaurkoan ere esazutari lanak egiteko asmotan, eskolako ikasle talde bat gerturatu da estudiora.
6. mailako A taldeko ikasleak hain zuzen ere. Soinu teknikari lanetan, Naroa Fernandez eta Eneko Martinez ditugu, eta mikrofonoaren bestaldean ni neu Izaro Saizar. Eta gaur irratsaioa aurrera eramango duten artistak, honako hauek. Nora, Naia, Ainara, Kristel, Jairo eta Denisa dira. Zer modu zaudete, kuadrilla? Ondo. Bai, nola etorri zarete, urduri, lasai, gogotxu, kontatu pixka bat. Urduri. Bai, nerbixo xamar ezta? Lehen eguna guztiontzat, lehenengo irratsaioa. Bueno, zuentzate ohorea izango da denboraldiko lehen saioko protagonistak izatea, ezta? Bai, ohorea izango da, bai, garrantzitsua zuentzat. Bikain, bueno, poliki-poliki has gaitezen Denisa, hitza zurea da. Aurrera. Egunon eta ongi etorri guztioi, gu seiako Nora, Naia, Ainara, Kristel, Jairo eta nik neu Denisa gara. Aurten gure azken urtea den Esaso eta Zumaburu eskolan pozik eta urduri xamar gaude, zeren DBH-era goaz datorren kurtsoan. Eta hau gure azken zuzeneko irratsaioa izango da. Beraz, espero dugu gur aurtengo lehenengo irratsaio honetaz gozatzea gu egingo dugun bezala. Ea astera goaz. Cabecera. Herriz herri, festaz festa oazen goza. Eskalera beldurrak usatu eta jo beti aurrera elkartasuna da bizitzaren indarra gure euskara herri honen zugarra. Eta guazen izozkitan urtzera Kanta horiko uretan murgiltzera. Asteburua bertan dugu eta eguraldia nolakoa izango den jakingo nahiko duzuela pentsatzen dut. Horretarako Jairo daukagu
Jairo eguraldiko mutila daukagu hemen. Aurrera, Jairo. Gaur, irailako 22 graduko gehieneko eta 13 graduko gutxieneko temperaturak izango ditugu. Airea 21 km/h abiadura hartuko du eta tarteka euria egiteko 98ko aukerak daude. Larunbatan eguzkia egingo du, 22 graduko gehienekoak eta 13 gutxienekoak izango dira temperaturak. Airea berriz 10 km/h joango da eta 120ko euria egiteko aukera. Igandean eguzkia egingo du, baita bero handia ere, 28 gradu gehieneko eta 16 gutxieneko temperaturak edukiko ditugu. Airea 11 km/h joango da eta 110ko da euria egiteko aukera. Beraz, eguraldia nahasia dator, astebururako ez da, Jairo? Bai. Tira, jai izan ez gero asmatzen dugu eta seguru nago planen bat sortuko dela. Eta planez ari gari da, gogoratu larun bat honetan, mugikortasun astearen baitan, hitzordu berezia duzuela Okendo plazan. Goizeko 10etan abiatuta, bizikleta martxa izango duzue. Jarraian, goizeko 11etan hasi eta ordu bat erdiak bitartean, bizikletarekin egiteko jolasak eta herri kirolak ere izango dira. Eta oraindik bizikletarik ez baduzue, aukera polita aurki dezakezue bigarren eskuko bizikletaren azokan. Goizeko 10 ordu biak bitartean, bigarren eskuko bizikletak, patineteak eta bar, prezio honean eskuratzeko aukera izango duzue. Gogoratu herriko agenda konsultatzeko www.txintxarri.eusen egin dezakezuela. Bertan, herriko agenda konsultatu eta, asteburuan izan daitezken planen berri izan dezakezue. Beno, aipamen txiki hau egin ostean, Ainarak gaurko jangelako menuaren berri emango digu. Aurrera, Ainara. Gaurko menua hau izango da. Lehenengo platera bi osoko makarroia barazkiekin tomate saltza. Bigarren platera zaitza barrigorekin, letxuga, sagarra eta artoarekin. Postrerako meloia eta beti bezala ura eta oia. Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratxeko azken izpiari eguntak izaldi. Mular gorri egakada harin lura hortan da emari. Erreka eta ibai zabalaren itxasoaren egarri. Lau haizetara egan Eragabil airean, ahotan belarritan, zuen pelean. Kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangoria. Haizearen magaleunean, edatu da oiua. Bihotzaren taupadetan hitzak, sortu du doinua. Ondatuen beren solasen, aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean, eten ez da dinaria. Lau haizetara egan, bera da bilailean, ahotan belarritan, zuen pelean. Kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangoria.
Beno, oraingo atala, asmatzen duzuen buruari emateko eta barre batzuk botatzeko asmoz, txiste eta asmakizunak entzungo ditugu. Gora eta Kristel. Ez da dendaria, ez da dantzariak, eta berak egunero prestatzen ditu gozariak, afariak eta bazkariak. Nor da? Ibiltzen naiz, geldi eta patxadan. Etxea eramaten dut beti bizkar gainean, zer naiz? Zuria, beti egaka, eiztariat etortzen, beti presaka, nor naiz? Zertan ari zara, hemen emazteari idazten, eta zergatik idazten duzuen poliki, nire emazteak ez dakielako azkar irakurtzen. Kartzelara iritsi berria, den bate galdetzen dio beste batit, eta zu zergatik zaude hemen, ez didatelakot ateratzen uzten. Esaten du, batzuetan lanik txarrena dudala pentsatzen dut, eta paper higinikoa erantzuten dio, bai, ziur zaude? Bikain, bikote, ez dakendik nor duen lanik txarrena. Tira, guazen ba, asteko berriak entzutera, aurrera naia! Asteburu honetan 7. erdiaroko Xakobeo merkatua ospatu da gure herrian. Ekitaldi ugari izan ditugu eta era askotakoak. Irailaren 15ean ostirala su ikuskizuna egon zen eta kaleetan zehar postu asko zeuden, 112 guztira. Batzuk koilarekin, krepekin, pultserekin, goxoki erraldoiekin eta abar. 6. ikasleak parranda handia egin dugu asteburu honetan, eta oso ondo pasa dugu. Denok zur, denok zur, zaren azare. Denok zur, zaren azarela berdin du. Etxean, kalean, munduan zehar libre izan. Eman aurrera
zartat argia zara. Denok zu, mutilero neska berden du, etxean, kalean, munduan zehar libre izan. Beno, asteburua dator, ostirala mantalak etxera, eta gure herriko agenda entzuteko irrikitan zaudetela badakigu. Horretarako, hementxe dugu naia, eta asteburuko agendaren berri emango digu. Aurrera? Sare sozialetan eta web horri desberdinetan bilatu eta gero ez dugu lortu asteburuko agenda inon aurkitzea. Baina lanean jarraitu notizia batean hau ikusi dugu. Igande honetan Mendifestaren 5. edizioa egingo da. Dagoeneko 100 pertsona baino gehiago eman dute izena. Ibilbide laburra, 15,5 kilometroko luzearekin eta 700 metroko desnibel positiboarekin. Handatza mendira igoko dira. Ibilbide luzea, 26,5 kilometroko luzearekin eta 1350 metroko desnibel positiboarekin. Ibilbidea handatza eta belkoian tontorreen barrena. Animatu zuen gurasoi ibilbidean parte hartzera. Asteburu honetan ere, larun batean, 2. eskuko bizikleta azoka izango da Okendo plazan. Aukera paregabea bizikleta saldu eta erosteko tailerrak eta jolasak ere egongo dira. Hemen eta orain bizi nahi genuke, ametsak ditugu zagin besarkaden bloke. Elkarrekin gaudenean mutzak dira egunak, betirako bihotzean zaudete lagunak. Arindu ditzagun bihotzeko pena, la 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 la, lagunak, baita ditzagun arima gardena, la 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 la, lagunak. Euripean elkarrekin ez du behar aterperik, ez dago isiltasun ezer osorik. Maite zaituta maite nauzu, hemen gaudela badakizu, jarraitzen dugu izaten, oraindik denok zu. Arindu ditzagun bihotzeko pena, la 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 la, Lagunak, maita ditzagun arima gardena, la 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 la, Beno, eta eskola mailan, horrari gara pixka bat proiektutxo bat lantzen, eta ibilbideen proiektutxoa hain zuzen, eta horren berri emango digu jarraian Jairok. Kaixo, ni Jairo naiz eta eskolan irailean burutzen ari garen proiektuari buruz hitz egingo dizuet jarraian, egutegia. Aurtengo egutegia mendi bueltak eta ibilbidei buruz izango da. Eskola osoak parte hartuko du, HH-tik LH6-raino. Guk Altzoko erraldoiaren ibilbidearen inguruan egin dugu. Atzo bertan joan ginen altzora eta oso ibilbide polita egin genuen, beraz, joatea gonbidatzen zaituztet hemendik. Ibilbidean zuhaitzak, landareak eta animaliak aurkitu daitezke, eta guzti horik idatziko dugun testuan isladatuko da. Ia, sukaldarien inguruan egin genuen egutegia, eta oso polita geratu zen. Ea aurtengoa ere polita geratzen den eta ibilbide eta mendi bueltak. Hoiek egitera animatzen garen denok. Beraz, Jairo, atzo Tolosaldeko baiaran izan zineten, ezta? Gustatu zitzaizuen Altzoko herria? Bai. Polita benetan, bai hoixe, eskualde dotorea da Tolosaldea. Tira ba, guazen LH5C-ko taldeak eta LH3C taldeko partaideek, bai, bidali diguten audiotxoa entzutera. Jarraian, Euskal Herrian dugun itsasargi eder baten berri emango dizuegu. Plata itsasargia, Ulia mendiaren ekialdeko mutur
metro besterik ez du. 3 solairuko etxean dagoelako kokatuta. 1934an elektrifikatu eta 1996an birmoldatu egin zuten. Ipuinetako gaztelu batean antza du. Halako da plata itsasargia. Zergatik du plata itsasargia izena? Harri batzuen gainean dago, eta harri horiek zilar kolore hartzen dute itsasoak bustitzen dituenean. Mendiaren eta itsaslabarren artean dagoenez, itsasargi ezagunetako bat da, eta kondaira ugari ditu. Liburu eta mitoien protagonista da. Laster joango gara ezagutzera. Beraz, atzo 6. mailakoak Altzon izan ziren, bertako Altzoko handiaren ibilbidea egiten, eta datorren astean, ostiralean bertan, 5. mailakoak, Pasaiara joango dira, plata itsasargia ezagutzera. Bikain, 3. mailako C taldekoak bidalitako audiotxoa entzungo dugu jarraian. Kaixo, gu 3. Cko ikasleak gara. Gaur abesti bat prestatu dugu, ikusi mendizaleak. Goizero eskolan sartzeko abestiak jartzen digute, eta guk buruz ikasi dugu. Laster Santa Barbara mendira joango gara, eta hori izango da gure mendi ibildea. 2024ko egutegirako lana. Babestu zingurune aske batean, Arima gardenak topatuz guregan, Txorien antzera egin genuen egan. amets berriak ezagutu, maitasun hitzak xuxurlatu, izar azpian oiukatu. Ondokoa ondo zaindu, Zeruak izara zaindu, ez daudenekin gogoratu. Altzoko handia aipatu da, lehen, eta pixka bat beraren inguruan gehiago jakiteko asmoz. Gelan lantzen ari direnez, Altzoko handiaren informazio gehiago jasoko dugu. Aurrera, Nora eta Ainara. Miguel Joaquin Eleizegi Arteaga ezagunagoa Altzoko handia edo Altzoko erraldoia ez izenarekin. Tolosatik gertu dagoen Altzo herriko Ipintza Zarbazerrian jaio zen, 9 seme-alabeko familia batean. Haren haurtzaroaz ez dago datu askorik, 10 urte zituela 10 hil zitzaiola baino ez. Gaztaroa berriz oso arrunta izan zuen, pilota partidak, igandetan mezatara, nekazari, baina lasaitasun hura Miguel Joaquinek 20 urte bete zituenean desagertu zen. Orduan, akromegalia gaixotasun larria jasan zuen eta asko hasi zen denbora gutxian. Maite dezagun elkar garen bezala, ikusi nahi ez duena, entzun dezala. Geroago bere familia 10 zentimoko museoak direlakoetan sartu zuen.
alegia eizoko ezaugarri fisikoak zituzten gizakien ikusizunetan Europatik bidaratzen egon zen ikuskizun honekin. Mila 1989an makaltzen hasi zen, akromegaliaren ondorioz, eta ikuskizunetan parte hartzeari utzi behar izan zion. 1971an, 53 urte zituela hil zen jaiotetxean, biriketako tuberkulosi baten eraginez eta Altzoko hilerrian lurperatua izan zen. Urte batzuk pasa eta gero, gezurrak aztertzen zituzten pertsona batzuk. Antropologo taide batek familiari baimena eskatu zioten Miguel Joaquinek kasua aztertzeko. Jarraian, Nora eta Denisak pertsonei ezkutua asmatzeko pistak emango dizkigute. Ea zein den asmatzen duzuena, aurrera ba Nora eta Denisa. Gipuzkoarra zen. Berrogeita 3 urterekin hil zen. Bere herrian estatua bat dauka. Mila 1961an hil zen. Lasartetik bere herriraino 26,2 kilometro daude. Nekazaria eta zirkuko artista izan zen. 203 kilo pisatzen zituen. Europa guztitik bidaiatu zuen. Bi 2,52 metro neurtzen zituen. Ondoan dagoen herri txiki batean jaio zen. Altzo. Zein da? Nor ote daba aste honetako pertsonai ezkutua? Asmatuko ote dute gure entzulek? Pista onak eman dituzue, bai hoixe. Gogoratu atsedenaldian, patio garaian, irratigelaren atarian, kutxa berdean utzi behar dituzuela zuen erantzunak. Eta datorren astean, asmatzaien artean, zozketa egin, eta ea nori egokitzen zaion saria. Naiz eta lotza, eman ongietorri bertso bat prestatu dugu eta jarraian abestu dugu zuzenean. Eskolara bueltata danok jalanean, gaztelera, inglesa eta baita euskaran. Hemen irratsaiotik nahi dizuegu esan, ongi etorri eta zoriontsu izan. Itzuli dira udaberriko argizpiak, Loiolako zeru
gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak, ikutarek kezka guztiak, alperrik dira resiak, egoak ditugun ontzat, heldu orain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Heldu orain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Itzuli dira presagabeko orduak elkarri begira. Itzuli dira eztarri aurratu arte kantatzeko abestiak. Itzuli da baldintza gabe maitatzeko ausardia. Itzuli da gure begietan somatzen zen distira. Heldu orain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Heldu orain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Ze bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Bueltan da barruan dugun pasio sugarra. Zederrazaren duda denak galduta dantzan, astean zarenean. Zederrazaren imperfekzio perfektu horiek agerian. Zederrazaren marzuzenetik kanpo amesten duzunean. Zederrazaren irribarrez heldu orain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Heldu orain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Beno, ez dakiz ez, zenolako giroa daukagun hemen gure estudiotan. Dantzan, alai pozik gabiltza, bai horixe merezi duelako, ostirala delako, eta lehen saioa delako, eta horrek sortzen duen adrenalina hori, ez da, gure gorputzean. Tira, urtebetetzen tarteari paso eman behar diogu, bai, ea nork betetzen dituen urteak jakingo dugu. Zorionak, aste honetan urteak bete dituzten guztioi. Jarraian, Kristelek esango digu, aste honetan urteak betetzen dituzten eskolako ikasleen izenak. 19an 4. mailako Eugenia bete zituen urteak. 20an 1. mailako Leire Fernandez eta 3. mailako Eneko Z. 21ean 4. mailako Faur Ek. Eta 23an 2. mailako Irati eta 6. mailako Lukas Navas Ek beteko dituzten. Zoriona zuei, zoriona guztiei. Zoriona zuri, zoriona zuri, zoriona urte askotarako. Zoriona zuri, denon partez miakio zorion. Zoriona zuri, zoriona urte askotarako. Zoriona zuri, denon partez miakio zorion. Gaur zure urte betetzea da, denok arro gaude. Egun berezia zurea baita, irrikatzen zaude. Maite zaituztenekin elkartu, ta denok gozatu. Berotasuna jaso ezazu, guztiok. Eta irakasleak ahaztu zaizkigu. 12an Eneko, 24ean Amaia, eta 30ean Maite. Zorionak guztiei. Zoriona zuri, denon partez miakio zorion. Zoriona zuri, zoriona urte askotarako. Zoriona zuri, denon partez miakio zorion.
Beno, eta konturatzerako iritsi gara ikasturteko lehen irratsaio honen amaierara. Gustora egon zarete esazutari lanak egiten, gazteak? Bai? Bai, bueno, bai ez diote, horre balio digu beraz. Eta zuei mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guzti-guztioi. Gogoratu ostiralero, goizeko 10:00 11 kaldera arte, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Esazu irratiko kanalean ere zuzenean bagaudela. Eta irratsairoen bat berriro entzun nahi izanez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahi eran entzuteko. Ezaztu, kanalean arpidetzeaz, iruzkinak egiteaz, eta bar, bai? Eman like! Asteburu onona izan dezazuela, eta gora gure hizkuntza, gora euskara. Agur! Kultura eta kolore, denok gara lubere, con sustraita lore. Nahi duguna izateko garagai, baina zu gabe bada, ez dugu nahi. Oso ederra zara, erabili ez euskara, bihotzetik Espainietara. zabaldu ditzagun belar, haindu bihotzeko pena, dantzatu gurekin berdin uztarena. 10 urte hauetan, 11 abentura, elkarrekin ametxetan basakaditik mundura. 10 urte hauetan, 11 abentura, elkarrekin ametxetan mundura. Maite dezagun elkar, garen bezala, Entzun nahi ez duenak, ikus gaitzala. maite dezagun elkar garen bezala, ikusi nahi ez duena, entzun dezala. 10 urte hauetan, 11 abentura, elkarrekin ametxetan basakaditik mundura. 10 urte hauetan, 11 abentura, elkarrekin ametxetan mundura. Badakizu ezer? Izarren azpia, edo sarako leizean, udako gauetan gara aske ametxetan. Herri, festaz, festa, guazen denok abestera. Herri, festaz, festa, oazen gozen.